Da, zu bueltetako zure gurasoak eskatu zuen? Eskatu eben, bai. Gure gurasoak eskatu eben, orduan etorri ginen, orduan berarizko tren baten. Zu eta beste batzuk etorri zintzien, beste batzuk, bai. Hori noz izan zen? Ezagitz 25 eta 26-en, eta esan aprilean, 1900 eta 28an. Gogotatena egun aretan, Eibarren jaiak ziren. Horretxik, itan duten baduzu Eibarren noiz dira zen jaiak, izango direk itxi gora bera egun horretan, 25 eta 26a. Egun horretan, geure trena gutena zelan, hartu gendun Donostitzik Bilbora baskongadoak, trenak, eta gelditzu zen Eibarren. Nandopa gendu zen, neskatil batzuk eta haulan nondi zatorze, da haulan ez da, eskuenak, da orduan ziren Eibarreko jaiak. Horretzik dakitxe izango zala 25, 26 zaitxe aprilean.